Zenbat aldiz entzun duzu interneten nabigatzea ez dela segurua? Zure datuak emateak kezkatzen zaitu? Horretarako soluzio bat aurkeztuko dizugu. Interneteko nabigatze pribatua gure jardueren eta ekintzen berri ematen ez duena da, eta nabigatzaietan txertatuta dagoen aukera bat da. Has gaitezen azaltzen zertan datzan. Ezaugarririk nabarmenena, web nabigatzaileek informaziorik ez dutela gordeko da. Beraz, nabigatzailearekin daturik partekatzen ez duen denbora baterako sesioa sortzen du, pasaitzak, historiala eta abarrak gorde gabe. Gauza bat argi izan behar dugu hala ere. Nabigatzeko modu anonimo hau 100% pribatua dela bermatzen duen ziurtasunik ez dago. Google Chrome erabiltzeko lehenik Chrome ireki behar dugu, eta ondoren Ctrl+Shift-N sakatu. Firefoxen aldiz, nabigatzailea bera ireki, menua ireki, eta leiho pribatu berria ireki behar dugu. Baina hau guztia zertarako erabili dezakegu? Eragiketa ekonomiko eta diru bidalketak egiteko, transferentziak, txartelekin erosketak, PayPal bezalako zerbitzuak eta abar. Helduentzako edukiak kontsumitzen direnean, baliabide bereziak eskaintzen ditu. Informazio eta aztarnarik ez usteaz gain, adingabekoak eduki horretara hiltzea ekiditzen baita. Lagun, senitarteko edo leku publiko bateko ordenagailua erabili behar izango baduzu, nabigatze pribaturi esker burututako ekintzen aztarnarik ez da geratuko. Beraz, esan genezake nabigatze pribatua oso funtzio erabilgarria dela zenbait erabilpenetarako. Kontutan izan hala ere ez dela nabigazio anonimoa, eta beste hirugarren batzuek zure nabigazio jardueraren berri izango dutela. Hots, zure ISP-ak. Created using Powtoon.